gurekin, Kajarrula LRGA Profesional Taldearen kirol zuzendaria. Denboraldia hasi dugu, baina esan dezakegu gaizke hasi dugula lasterketen jarraitasun gabe, eta horrek arazo asko sortzen ari dietela talde guztiei, zuenari ez ezik. Nola izaten ari da hasiera hau? Bueno, esan dezen bezala, hasieran uste zan egutegi bat izan behar genuela, eta ba, juntzien anulatzen, pixkanaka, eta berregin behar izan dugu, pixkate hankaltxatu. Oraindik hiru lasterketa bakarrik egin ditugu orain arte, horietan itxura ona eman dugu, baina ematen du, ba bueno, ja asteburuntatik aurrea bastante kontinuitatea izango dugula eta neguko txarrena pasatu dugula. Ez jakintasuna nagusi, horregatik pozaren poza sartuko zenukete Vuelta Espainiarako gonbidapena, ez? Bai, zete azkenean demostratu nahi genuen gaitasuna genuela berriz Vuelta Espainian izateko, baina lasterketarik etxean gaitasuna irakusteko, da bueno, ba, sorpresaz ia lasterketarik gabe ba, erabaki hartu dute, eta bueno, ez gaitu relajatzen, jarraitu behar dugu hor gure maila ematen, baina bai lasaitasun bat ematen duela pixka eta aurrea behida. Urtea aurrera joan ala, tenok espero dugu pandemia, azaitzea eta normaltasunea gutxo gabe hurbiltzea eta Vuelta Espainia azkenekoa izan da abantaila da zuentzat orain beste planteamendu bat iteko eta Espainiako lasterketak ospatu ez dianak geroago ospatuko dira aukera gehiago Vuelta Espainia ondo prestatzeko, ez? Bai, ikusteke gaude oraindik noiz eta non jarriko dituzten, por zergatik, bueno, ematen do baten bat apirian izango da, bestea maiatzean, daia maiatzean lehendik nahiko egutegi genuen, beraz ez dakit nola geldituko den, zati guztiak aprobatu behar du. Baina esaten duzen bezala maiatza, apiria maiatza gaina ematen duenez eta pandemia guztien balu bastante potente etorriko da. Eta hoi izan behar da gure egutegia eta horri izan behar gehiago ba, burruka hortan. Lehenengo helburu nagusia, gaur aurkeztu den Euskal Herriko itzulia, batetik, seguruna itzulia normalen baino ahulago iritsiko zate, karrera gutxiokin, beraz zainbeste prestatua, eta bigarren ze balorazio egitezu ibilbidari buruz? Bai, azkenean gaur presentatu da, etapak justu ikusi ditut, zergatik eskatzen gehiuzte, baina ez digute guri ere eman, gaur arte. Ikusi ditut, eta bueno, beti bezala ala, danleti dago, ez dago etapa erresik, agian ondarrun bukatzen dana, izan daiteke erresagoa edo ez, pena, Naparraldean ez izatea lasterketa bat, baina bueno, beti ez da posible. Hendu guztete betiko, ala, egunero, oi, azkenean, sextako etapan, bigarren maiako mendate bat igotzen da bukatu baino lehen, urrungo egunean jodion mendatean bukatzen da, buruz hainez, Urrungo egunean Hondarribi Erlaitz eta gero, oseak hoixe, Hondarrukoa izan daiteke pixket irikiagoa, eta azkeneko eguna izugarrizkoa dela, 111 kilometron puerto pila bat, usartzen bukatuz. Orduan, Euskal Herriko itzulian, bueno, bere goiko bidetik, eta politia, Naparroko eta parren faltan. Si akaso, beldur horri edo pena hori urtero ez bezain ondo iristeana? Ez nik uste, behatzi txirrindori euskaldun dozke dut aldean, egia da, ba hori izan dezuna, Kataluniako itzulia faltako zaigu, ba, erritmo izateko, faltako zaigu agian lasterketa gehixoko, baina ez da berdina nik uste, euskaldunak Euskal Herriko itzulirako guztikin iristen diela, eta ez da lan dutako. Josu Etxeberria, Kajarrura LRA taldeko txirrindori profesionala, lehenengo urte profesionaletan, oso azkar pasazia afizionatutik, juniorretik zogonan zetozen eta afizionatetan oso gutxi iran dezu. Pena guretzat, ja Euskal Herrin ezaitugulako hainbestetan disfrutatutuko, baina zuretzat goazamena, ja profesionalizan egotia, ez? Ba, egia esan oso pozik, egia esan bakarri bi urte hona izela amaterretan, da, bueno, ni profesionaleta pasa nahi nun, txikitako ametsazan, da azkenen lanakin da egunez egun lan hain da, ba, lortu indegu. Txikitako ametsa eta txeko taldeakin bikoitza, ez? Bai, azkenen txikitatik ez, jarruaren pasa nahi nun profesionaleta, eta azkenen bai, behaiekin ba, lortu dugu ametsa eta guain ba, jarritzea. Guko ondo ezagutzen zaitugu, badakigu ze txerunari bizia zean, geldiezina, karreretan, eta jolaztea gustatzen zaiona. Lehenengo urte honetaz, sufritzea tokatzea, oi argi dago, ze espero zu? Bai, egia esan
asko sufrituko duela, mentalizautagoaz, baina ezin diau beldurrauki, errespetua bai, baina beldurrik ez, eta azkenen, ba, guain lan asko egin, da, ea, ba, etorkizunen garaipen balortze du. Profesionaletako atropelera horitzea ez da erraza, baina talde hona kasu framakuntza taldea da, eta horrek laguntze du prozesua bideratzen, zer moduz ikusten zu taldea? Ba oso ondo ez, azkenen, ba, 23-etatik zera profesionaletara pasatzeko, ba, kriston formakuntza emateu talde honek, usteet talde hobenetarikoa dela formatzeko, eta ia san oso pozik behekin saltu eman da. Bale, ba, eskerrik asko eta sorte hon. Bale, zuei.